Hementxe zion lokala, bandako ensaio baten, Imanol Rodriguezek esan da. Nik lehendik udaberri jarraitzen nun txikitan guatzen naiz festa eta jote ginen gurasokin inguruko Alkiza guatzen naiz, adibidez, Aduna eta beti udaberri ikustea jote ginen, eta herrian ere bai, noski San Juanetan. Eta gero ja barrutik zaudela, zuzer ikusirik, barruko salsa guztia eta niri beti ere musika lorrean tokatu zei, baina bai. Nahiko fama txarra genuen, guria zan Lapurdiko inaute litarako sartu ginen bakarrik. Orduan, ensaio osotik zati txiki bazan gurea, txistulari gadiez papera handia dauke, dultzainak edo. Orduan denak elkartzea, ez da erresa izatea, ja txarangila bat zagitzen bat zengo ginen, 8-10 lagun nola. Orduan, ez ginen nola oso zintzo galde hortatik, ensaio guztitara eta nahiko flexible izan gurea ez. Eta Joan Mari izan gure jefea, saiatzen zen pixa bat guri paken uzten, eta bakarrik beharrezkoetan elkartzen eta baina nik ez dut nuen bidaien boom hori, urtero bidai bat atzerrire izan genuna, ez nahi batzen jauzena bat urtero gehiago, eta taldeak ondo funtzionatzen. Ondo pasatzeko eta lekuak ezagutzeko noski. Eta gero barrua begira noski taldea egiteko, taldea kohesionatzeko, elkartzeko ere balio du. Aitzakio motibo horrek eusten du nolabait urte osoko lana ez, bestela nahiko aspergarria lan gogorra da urte osoan saiatzen aitzea, baina jakin da bintzat udaran saritxo hori hor dagoela, horrek asko laguntzen du. Ni uste euskarri potentea dela talde bat entzat olako saritxo bat izatea hor urte bukaeran. Gure belaunaldian bai izan zala, adibidez Bordondantza berrituzuna ez. Ni justo sartu aurretik izan zen, 81 sartu nintzen, 79 izan zen hor, nire belaunaldiko Kike, Juan Mari, Jose Mitoi gaitu ziren pixa bat Bordondantza berritzen, eta gaur egun ezautzen duen Bordondantza orduti dator. Aurretik beste esperimentazio izan ziren eta alde hortatik bai saiatu zirela lan serio bat inzuten ezagutzen, berritzen, ja itxura ematen, jazkera, pausoak, musika, ezaguzik eta aurre ezagutzen dugun bezala ez. Bere joko ingurutxoa, eta olako dantza batzuk, batzen ez elkarreza batzuk iten haitu ginela eta ikerketa lan taldetxo bat bagen den, hortan nire tarten egon, eta beti saiatu izan da, gauza zarrei itxura berri ematen ez. Baina ezagutzen ditugun talde asko, hemen ingurun baditu zenik esan gabe, beste pauso bat aurreago da, eta udalerrik edatu da pixka bat tradizionalago, baina ni uste dut horrek ere bere balioa baukela. Garai politikoarekin lotuta, horako elkarte euskaltzale, euskal kulturtzale nola izateko, bazeutzen konotazio batzuk. Puri-purian zegoen hemengo gatazka, eta horako elemento aktibo asko euskaltzalek nolabait taldetan ere izate ziren, logikoan bezala, mendi taldetan ere bai. Orduan bazeukan horako konotazio bat, ikurriña atatzea, nik ezautu eta bidez jakara joan ginenen, ikurriñaren kontra jendea insultatzen eta jendea sartzen ikurriña materialia legalizatu zenen, noski, baina jakan bakizu, gune militarra eta horako zerbait Bretainara joan ginen aurreko dira, ikurriña, erakartzezun nolako simpatia batzuk eta antipatiak ere bai, bestalde batetik noski, garaia alako azalako bai. Xirulikan ikuskizun pare bat entzaten genitule baita ere, hortan saiatu ginen horako dantza ikuskizun handi bat egiten, Leidorren frontoien izan zen bitan, eta hor saiatze ginen, genuen repertorioan nolabait lotzen, ari bat ematen, personai batzuen bidez daula, eta hori denak elkartzen, eta beste modu batea, modu tradizionalaz aparteko beste modu berriago baten edo jendeari aurkezten. Bestela gero dantza emanaldik herritakoak normalak, nahiko klasikoago izaten ziren, bidaietan ere asko kalean izaten ziren, o beste dantza askorekin batea desfile moduko bat, edo ez zan gauza berririk izaten, baina gaur egun, azuek ezautu zuen eta maila beste salto bat noski, oso diferentea. Ni uste, bidaien batzuk eta ziela abez batzen lehiaketakin lotuta, badakitzuek ere izan dituzuela, hortik etortzen herrialdek eta saiatze ginen zitekin harremenetan jartzen, baina zien horako jaialdik, gero federazioetik bai, federazioan norbait jute zen, dantzari biltzarrara, eta handiken sortzen zen horako aukera batzuk,
Europea dagoatzen ez Valladolida jun ginela, edo ez da inora juteko euskal talde bat zela, eta hor egitun kontaktok eta jun izan ginen. Kontrakok ere bai, guatzen nahi izan zela hor zurrunburru bat, zurrunburru baino gehiago, Mexikora joateko, bideo bat errabatzen ditu ginen, garai harteko bideoak, VHS hobeta ez da guatzen nahi zordu besente sartu genitula, eta gero alperrik ezertarako, edo estatu batara juteko zerbait ere sortu zen, baina azkenen ezin jun. Internetan eta hori, aztu ez logo. Izena, Tolosako gea, Euskal Herria, horrekin ez arte izate ziren Espainia, ez Espainia, gure borrokatxoak izate genituen, Espainiar gisa orkesten gituzten leku batzutan, hor gure borroka izate zen, konkretukin norbaitek bandera espainolen bat, noiz behituzte jarri izana, eta gukendu arazi, eta enbajadorea tarten, eta horako iztiluen bat Hungurian uste dut izan zala, nuski dugu Tolosa eta Euskal Herria eman dugu kanpora eta hemen eta leku zitan. Borrundantza uste dela altxor bat, daukagun bitxi bat, hau da horri esker da, noski. Eta bere ondare kultural guztia, bere ikastaroetan egiten dituzuen lan guzti horiek, eta urte historientan, 60 urte ez, laster, egin duen lan guzti hori herriaren zan noski balore bada. Ez da gizte bidaitan, aurreneko bazkaria emango genuen, eta nola ditzen zen, makutuat, olako larruzko polsa bat, izan bat zeuken, orduan asko erabiltzen mendiako taula, Joan Marik eman zuen, eta pasa egunak etorri, eta alako kriston usaia, eta antza makineza izan bokadillo egunetan ikutu gabe, eta autobusen kriston kiatxa botatzen, eta, gero, eskiluako ez eta aipatu, hori kapitolo importantea da. Txarangiak bere irtera importante bat izan zuena urte askotan eskilako festata. Eskila da zuberoan, baina administratiboekin kanpo dago. Ez da, beak euskaldun sentitu eta egin zuten maskarada bat. 80an izan daiteke, Tolosa etorri ziren, eta hortik sortu zen harremana, eta urte desentetan, nizan 8-10 urte, iraien lehenengo aste urtean, zintzo joan ginen, nahiz ez deitu batzutan, jute ginen ara festak alaitzea gure txarangiarekin bai. Uniformetaren egin nuen hortarako. Maunezko alkandora eta galtza maunezkok. Eta argazi badaude horren lekuko. Beste 60 urte, egin beharko ditula, zuen esku eta ondorengoen esku izango da hori.